Irakaskuntza bokazio kontua dela aipatzen da sarritan. Haur eta gazteen heziketak aldarte berezia eskatzen duela. Ez dakit nire kasua horrela ote den, baina gaur egun nire ogibideak postasun ugari eragiten dizkit. Oraindik gogoan daukat Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatera iritsi nintzen lehenengo eguna. Gogotsu eta itxaropenez beteta iritsi nintzen, lehen hezkuntzako gradua egiteko irrikaz. Urte zoragarriak igaro nituen Eskoriatzan, eta han erakutsi zidaten gure langintza maitatzen. Bertan jaso nituen irakasleak egoki lan egiteko behar dituen baliabideak beti ere aldarte onez eta baikortasunez. Hala ere, praktiken garaia da bereziena. Lehenengo praktikaldian denok goaz zalantzez josirik. Zer izango den eta egingo dugun jakin gabe. Nik Arizmendi ikastolan eta herri eskolan egin nituen praktikak, eta umeen posari esker azkar baten usatu nituen zalantzok. Irakaskuntzak suposatzen duen errealitatea bertatik bertara bizitzea baita ikasteko modu eraginkorrena. Eginaz ikastea. Lehenengo graduaren ondoren, bigarrena etorri zen. Haur hezkuntza atzerriko hizkuntza espezialitatean. Ondorioz, Kopenhagera joateko aukera izan nuen. Montessori eskola batean izan nintzen bertako metodologian sakontzeko asmoz. Egindako bideak, gaur egun, Gasteizen lan egitera eraman nau. Presentación de Maria ikastetxeko irakaslea naiz, eta sekulako esperientzia ari naiz bizitzen. Lanean nagoenean, sarri ekartzen ditut gogora praktikaldiak, bertan ikasitakoa eta unibertsitatean jasotako aldartea. Ikuspegi baikorra ezinbestekoa baita gaur egun. Gaur-gaurkoz, gizarteak etorkizunerako erronkez betetako motxila bat ezarri du hezkuntza komunitatearen bizkarrean, eta jakin erantzuteko prest gaudela.